Guke Mintzola proiektu sarietara ikerketa ekintza parte hartzaile bat proposatu dugu. Zehazki, bertsolaritzan komunitate funtzioak aztertzea izan da gure helburua, edo da gure helburua. Belaunaldi ezberdinetako bertsolari eta bertsozale emakumeen ahotsetatik edo bizipenetatik. Baina hortarako, edo horren aurretik, diagnostiko bat egin dugu, galdetegi kualitatibo bat, eta galdetegi horretan 50 emakumeen erantzunak jaso ditugu. Eta etorkizunerako asmoa da, galdetegi hortan urtendako emaitzak sakontzea eta pixkat borobiltzea eztabaida saioen bidez. Eta galdetegi hortan urtendan gaietako bat adibidez da erresistentzia, eta horrek ematen dio gure lanari izenburua. Nola balio izan duen bertsolaritzak euskal komunitatearen bizipen edo belaunaldi ezberdinetako testuinguruetako bizipenak bizipenen aurrean erresistente izateko. Hori da, eta atera diren beste gaietako batzuk zerikusia dute bertsolaritzak ze funtzio izan duen komunitatea egiterako orduan, alde batetik bai identitateetan duen eragina, bai erreferente kulturalen eraikuntzan edota sostengu emozionalean. Eta hori guztia guk englobatu dugu osasun mental kolektiboaren gaiaren izenpean. Orduan, gero horretaz gain, diagnostikoan ere erronka batzuk atera dira bertsolaritzarekin lotuta. Bai, horren artean, belaunaldi barrieri leku utzi behar zaiela, aniztasune ekarri behar dela bertsolaritzaren mugimendura eta holtzara, emakumeen saritzea bermatu behar dela, transmisioan bermatzen jarraitu behar duela, eta besteak beste. Hori da, eta orduan guk hauek izan da diagnostikoko emaitzak, guk proposatzen duguna da ikerketa ekintza parte hartzailearen metodologia, badela ez da metodologia zurrun bat, baizik eta oinarritzen dela jakintza kolektiboan eta ezagutza herrikoiaren eta zientifikoaren arteko uztarketa bat da. Helburua duena gizarte eraldaketarako ekarpenak egitea. Orduan horretarako proposatzen ditugu 3 eztabaidagai saio, parte hartzaile guztiekin, eta dinamika ezberdinen bitartez diagnostikoko gaiak sakontzeko.